Naiz irratian, bigarren kafea. Venga, Goiuri. Bai? Hartu papera, Inigo despistatuta dago eta hartu. Vale, bota. Ba, A ber, F3. F3 ura. Orain nik ondoratzen dudan lauka. Hau, A8. A8 obratan dago, beste bat, esan barko duzu. Orduan... 5G. 5G? Benetan 5G baizea. 5G instalatzen ari dira oraindik, Bota beste bat. Orduan... IBI ezin da ere. IBI Elizak oraindik ez du ordaindua IBIa. Zurekin ezin da jolastu. Baldaukazu kuadritoren bat jolasteko prestatuta. Bai, asko ditut esateko. Adibidez esan dezakezu elau. Bai, hoxe eskatuko dut orduan, elau. Baina elau kukurutxo eta guzti, Bai, zezaporekoa elau. Marrubi txokolate, Baina, a ber, Goiuri mai, Zer? zuzen, airean gaudela? Zuzen ari, Eta zuen hemen zuen ontziekin bueltaka? Ukituta. Ondoratuta. Ai, ama, pazientzioki ardetelanik, ze ondo, ezta? Ni gaurko efemeridek errepasatzen hemen, sonida beretokian zela, gure gonbidatu entzuten gintuztela, streaminga funtzionatzen ari zela, eta zuek, ontzitxoekin. Efemeridek. Goiuri eta biok memoriaz dakizkigu gaurko efemeridek guztik, Bai, Noski. A ber, asmatzen duzuen. Gaur politikari handi baten efemeride daukagu, zeinena? Zer eixa. Gaurko egunez, 1929an jaio zen Martin Luther King. Amerikako estatu batuetako eskubide zibilen aldeko mugimenduaren burua izan zen. Gainera, aktivista gisa parte hartu zen Vietnamgo gerraren eta pobreziaren aurkako protesta ugaritan. Indarkeriarik gabeko jarduera hori dela eta bakearen Nobel saria jaso zuen. 4 urte geroago, Memphisen hil zuten I Have a Dream bere hitzak oraindik oihartzuna dute. I have a dream. I got a dream. One day we're gonna work it out. One day we're gonna work it out. One day we're gonna work it out. I have a dream. I got a dream. Zure ametsa bete nahi badituzu, esnatu. Bueno, onartu barra doket bastante ondari izatela, baina ni beste politikari handi bati buruz ari nintzen. Badakit nori buruz ari zaren. A ber, ba. 1919 Berlinen erail zuten Rosa Luxemburgo. Rosa Luxemburgo, bai, poloniar teorialari marxista, filosofo, ekonomiareari, gerraren aurkako aktivista eta sozialista iraultzailea izan zen. 1915an Karl Liebknechekin batera gerraren aurkako espartakisten liga sortu zuen, denborarekin KPDA bilakatu zena. Away with all your superstition, servile masses arise, will change henceforth the old tradition. Oso ondoen, abari da gaur estudiera goiz etorri zaretela, lan asko egin duzuela, aritu zeatela sareak gora eta bera, baina nik beste politikari handi bat jarraitzen dut buruan izaten. Beste politikari handi bat. Oso handienetakoa. Orduan, Pierre-Joseph Proudhon, anarkista, gaurko egunez jaio zen 1809an. Edo bestela bere jarraitzailea izan zen, Proudhon jarraitzailea Paul Lafargue, 1852 urten jaiota. Hoi izangoa. Osotza. Bale, orduan bi aukera gelditzen zaizkigu bakarrik, baina ez dakit politikari haundiak diren. Gaur adibidez 55 urte betetzen ditu Maria Sangilek, eta gaur bertan 52 urte Iñaki Urdangarinez. Horen bai, bero. Bero, bai, Maria Sangilekin eta Ordangarinekin bero, ez, zutan! Bueno, bale, ja, Inigo nahikoa da, barkatu ontzitxoekin jolasteagatik, baina esango diguzu zein demontre den politikari handi hori? 2012ko urtarrilaren 15ean hiltzen politikari puxka entzun. Manolo, Fraga y Ribarte. Hombre, nola ez! Con ese talle de avispa, con ese cuerpo serrano.
Buah. Hau patrinka eta mainat. Hau, Sevillako apirileko feriara amar dugu. Fraga Iribarne. Eso mi arma, como la sabio tú? Orain bai, ukituta. Eta unkituta. Eta palomaresen ondoratuta. Eta pentsatuko zenuten serioari nintzala, ba? Ba, ez dakit, eske aserre aurpegia jarri dezu, eta baina, bueno, ikusi zu ez da, etxeko lanak egin da etorri gea. Wikipedia osoa irakurrita. Bueno, osoa ez digulako denborarik eman. Izan ere, gaur 20 urte betetzen ditu Wikipedia, kain justu. Zorionak Wikipedia! Badakizue 20 abestitik gora egin direla Wikipediari buruz. Now there's so much on it, it takes 20 years to read. Everybody's editing, hopefully accrediting, listing all their sources from some reputable sites. Info on anything, practically everything, ever so many things, really, really interesting. Gero esango duzu saiontan musika ona jartzen dula, baina kanta guztiak Wikipediaren inguruan hain txarrak izan dira. Bueno, zuri buruzko Wikipedia horri bat egingo balute, horrelako zerbait izango litzateke. Inigo Asensio Lurbide, Tolosa, 1952. Musikaria, irrati esataria eta haterra. Nien ez joiterra. Baina musika ona gustatzen zait. Esaterako gustatzen zait, ba, saiontan inoiz entzun izan ditugun The Supremes. Gaurko egunez, Motown Records disketxearekin kontratua sinatu zuten, beraien ibilbide profesionalari hasiera emanez. Eta Motown Recordsen inguruan aritu ginen sakon gainera. Baby Love. Baby love, my baby love, I need you, I need you. Buah, ze ostira lusaina daukan ostira honek. A ber. Bagenun garaia asteko egunek zegokien usaina izan zezaten. Ez astelen usaineko ostiralak eta ostira lusaineko astearteak eta gaurko ostiralak ostira lusaina dauka. Away so long, 'cause baby love, my baby love, been missing you, miss kissing you. A ber, wikizalek. Jarraituko dugu trivialekin, wikizale utxak. Jarri izen hau Wikipedian, abertzea agertzen dan efemeriaderekin eta Jean-Baptiste Poquelin. Jean-Baptiste Poquelin? Izen horrekin, kirolaria duelako zerbait, Jean-Baptiste Poquelin. Ara, Molière antzerkilaria. Agertzen da. 1622ko urtarrilaren 15ean jaio zen dramaturgo handia. Frantziar komediaren aita dela esaten diote. Aupa Molière. Bai. Ba, Molière, bai, izautzen dut. Eta Chantal Goya ere. Chantal Goya? Bai, Chantal Goya umentzako kantautore frantziarra da, eta abesti hau eskaini zion Molière. Qui est tapissier du roi, on court dans sa affaire, car l'ouvrage ne manque pas, tandis que mes sœurs, mes frères, tapent écrit dans l'atelier, des chorales imaginaires, sans arrêt me font chanter. Uste dut plataforma bat sortu behar dugula, eta horretarako sinadura jasotzen hasi behar dugula. Horainik ez asistitzen Goiuripedia. Apuntatzen naiz, Goiuripedia, ona. Ba, Goiuripediak dio, gaurko egunez, hiltzela Dolores O'Riordan, Irlandar abeslaria eta musikegilea izan zen, indie eta rock alternatibo musika estilokoa. The Cranberries taldeko abeslaria. It's not my family, in your head, they are fighting. Hemen Goiuripedia bai, baina Maiperian begiratuzkero zidur Nick Fuse asko topatuko genituzkera. Nuke Face, bai, gaurkoa ere prest, baina ez dizuet esango zeri buruzkoa den. Ui, zema sekretu. Baina gaurko gonbidatua zein den esango diguzu, ezta? Bai, noski, Amaia Elizagoien ipuin kontalari puska izango dugu gurekin. Ai, puña. Ba, Angel Cuerdo ere badator eta Etiopiara bidaiatuko dugu elkarrekin, arekin eta bere familia osoarekin. Ai, Etiopia. Eta Kontxita Beitia eta Marin Igualderekin kafetxo hartuko dugu telefono bidez. Ai, amona. Bale, Goiuri ataskatu egin zaigu eta behar dugu badazpada hasi egingo gara, ze honek badu dagoeneko, saioa hasteko garaia zer esan behar nahi zuen, ba, U15 ukituta eta ondoratuta. Urtarrilak 15 ditu gaur eta ostirala da. Ai, ostirala. 131. bigarren kafera ongitorriak guztiok naiz eta erotu garela pentsatzen ezaketen ere.
Eta ostiralero bezala bagoaz zuzenean Alpetako turrerekin konexio egitera Gabia mendatea jaizen ari dira oraintxe Mortiroloko maldetan murgilu aurretik eta antxe da bigarren motuan lasterketa jarraitzen Mai Gorostiaga Pozo aurrera Mai. Arratxaldeon untza badijo aldapan gora ni beti dakizuen bezala aldapan Arratxaldeon. Arratxaldeon Mai Gorostiaga Pozo. Tu nerea sartuko naiz tagian interferentziak zangot ale? Azken 40 kilometroak beraz etapa amaitzeko ostiralero bezala bagoaz, fiordoak atzean utzi zituen lasterketa honek eta Alpetako turrean barrena, eta Alpetako turrean mendate erregina ere izaten da, eta mendate hori gainitu beharko dut gaur, edo saiatuko naiz, nirekin sartu eta sartu da bilaste guztia. Goi hori ezeiz Arandi, arratsaldeon! Ostira da, mantalak etxera! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 121 ostiral kutsua du ostiralak, bagenuen garaia urtarriak 15, arratsaldeko 4 eta 12 minutu dira, ongitorri guztioi. Amabost? Bezortzi? Ondoratuta. Delau? Fresazkoa. Del otro lado. Okerrena agizu zer den, nire buruan ari gaintzela pilatzen. Zuek aipatu ez dituzuen kasillak, eta hoiek besterik ez datozkit. Amets gaiztoa bailizan. Leheno kontatu dizuet, lehengoan amets egin nuela, benetazko txirindularitza lastraketa bat kontatzen ari ginela, Mai Gorostiaga eta biok, eta Maiena hotxak horrela sonatzen zuela. Eta esan mentira, zer esan nahiko du amets honek, enuen ulertu ondoegi. Amets horrek esan nahi du, agian zaudela pixkat, era... Bizitza ez da beti norbaitek imaginazezakeen bezalakoa, eta bizitzan beti gauzak ez dira gertatzen norberak nahi luken bezala. Ostira ondarako gidoia kaso bestelakoa genuken, baina tira hauxe hogitu zaigu. Eta zer egingo diogu, onartu, ze ostiralen kontra ezin da bizi. Urrunera goaz. Eguzki argitan hasi dugu eguna, baina lainotu zaigu eta badirudi astebururako ere lainoak badatoza, beraz hasi bilatzen zuen asteburuko plan lainotuak. Euri asko ez omen du egingo, baina ez da gizergatik ergaren eguraldiari buruz izketan, ascensorerik ez dugu hartu. Nik badaki zergatik egin behar duria. HBO, jode eura. Tokado y hundido. Urbilegi gaude Zorretarako. Eta egunero bezala, eta dagoeneko bat dira 121 gu maite duten tartean murgiltzen gara, eta maite dut horietan galdetzen diogu gure buruari zer maite dugun bizitzak aitzaki gehiek ematen dizkigulako gorrotorako edo haserrerako eta ariketa osasungarria delako maite duguna plazaratzea eta zuekin elkarbanatzea. Bigarren mototik, baina ahotsa tinko mantenduta Mai Gorostiaga zeina zure maite duta. Ez que guain bigarren submarino nago. Ea bilatzen duzu abestia. Jelus amorin. Bakizu zergatik zerenik maite dut hori kolorea. Eta gaur bi motibo potente dauzkat hori kolorea maitatzeko egia. Egia, nire lehenengo motiboa dela gaur Moliera aipatu dugu eta askotan entzun dugu ez, antzerkian hori kolorea dala sorte txarrekoa, eta ez da jantzidar, bakizu ez zergatik, zeren Molière irlitzan horiz jantzita. El enfermo imaginario eskaintzen zegoen, kamisoi hori batekin, eta bueno, bihotza, gaizki eta, holtzatik jetxi eta horrengo biegunetan hiltzan horiz jantzita esaten dutela, eta horregatik hori kolorea sorte txarrek hartzen duela antzerkilarientza, telebistan eta hori. Eta bigarren motiboa hori kolorea maitatzeko dela Amarotzeko nire auzoko kolorea dela Amarotz. Eta Amarotzen lortu dugu kriston burruka izan eta gero farmazia jarriko digutela. Azkenean, bai ala bai, lortu dugu, haupa Amarotz, haupa hori kolorea gure sumoarinoa jarraituko dela. Ondoratuta baino, beti aurrera. Ez da borroka erresa izan eta gainera uste dut, behin lortuta gainera Tolosako udalak
Meritua bere gain hartu duela. Bai, kosta zaila, azkenean, gurekin batera zerbait intzuten, baina hasiera baten kostata, baina, azkenean, onena da, denok batera estropan, denok batelean alde berea juten garenean, aurreratzen gara, hori argi eta garbi utzi behar da. Eta ikusi ditugu giro onenarekin Amaroztarrak borroka hortan, eta betiko ondorira iritsi gara, soilik herriak salba dezakela herria. Hoxe. Ba, nire maite duta kantonekin oso lotuta egon daiteke, bai, gaur bazkaltzen ari ginela, hasi dira, Goiuri eta Mai, ostiral giroan oso murgilduta, Liverpooli buruz hizketan. Lehengoan The Live Birds taldeari buruz aritu zen Goiuri, aritu ginen, eta bertan, Liverpoolko Beatlesen giro hartan edo sortutako emakumezkoen talde zoritxarrez ez ezagunegi batez aritu ginen, baina hortxe zalantza, Live Bird zerote zen, hegazti mitologikoa, handik Liverpoolek ere izen hartu ote zuen, eta Liverpooleko armarrian edo agertzen zela hegazti bat, eta Maik aldetu du, baina hori zer da, albatrosa, eta Goiurik esan dio, ez, nik uste dut ubarroia dela. Eta nik ornitologia egunkaria edo entziklopedia aurkitu nahi nuen, baina ez dut topatu. Okerrena da, Goiuri konsulta egin duela. Esan deu, Maipedia eta Goiuripedia dauzkatzula hemen. Baina ez Juan Carpediara jo duzu, Juan Carpediara jo dugu. Eta Juan Carpedia, Juan Car Andrés ornitologo famatua. Famatua? Bai. Eta erotu egin dugu pixkat, ze ez dago ziur. Aha. Biak dauzkagulako arrazoia, Juan Carpedia zalantzan jarri dugu. Ornitologo batik zalantzan. Sortu diogu, eske Mai, ze krakak egan, tio. Bai, ikaragarriak zea, tio. Ez. Goiuri, txori hona. Txori honak zuri, Mai. Zuek txakurrak izango zinateke, eta txakurrak izan da, uste dut bulldogak izango zinatekela. Horrela Beatlesek abestuko lizueke, hey bulldog. No one understands Jackknife in your sweaty hands. Eta zure maite dut horrenik ez ziguzu kontatu, Goiuri. Ez diazu egaldetu. Itxen pixka bat, barkatu. Goiuri ez izarania kontatuko diguzu zure maite dutan mesedez, arren... Horrela bai. Minga. Eskerrik asko. Nik maite dut gauza kurioso xamar bat. Jakingo ezue Nancy Pelosi zein den. Nancy Pelosi da Amerikako Estatu Batuetako ordezkarien ganberako presidentea. Nancy Pelosi. Nancy Pelosik Trumpi lehenengo aldiz impeachmenta egin nahi ziotenean, hau da kargutik endu nahi zutenean, jantzi zuen soineko bat egun hortarako, ze behantzat Nancy Pelosik segurako gorrotoa dio Trumpi. Eta orduan, Trumpen impeachment egunean, jantzi zuen soineko berri bat, elegante jantzi zan, ez dakit, garaipenerako prest, ezta? Eta orain, Trump, bigarrengo aldiz, impeachment bat jasaten ari da. Eta atzo izan zen, impeachment horren bilera, eta Nancy Pelosik jantzizun soineko berdina. Eta orduan, nik imaginatzen dut, Nancy Pelosi bere etxean, armairuai begira, esan ez, eske, arropa hau daukat, gordeta, Trump kargutik entzeko, eta horrelako gorrota diot, ja dauketela prest, nire Trumpen aurkako outfita. Eta zai. Eta pentsatuta, eta hau jantziko dut, eta eske sekurako gozamena hartuko dut Trumpek kargoa uzten duenean, eta horretik garagatik daukat nire luka, nire jantzia, nire soinekoa prest. Eta, ez dakit, horrelako... Nik uste hau duen... Gaiztakeri txiki hori asko guztatu zait. Oen soinekoak enduko dute hortik, eta badakit nor geldituko behar dan kolgau, Trump. Horratzetik ari, Trumpek jarraitzen du etxutxurian nien ez aklaratzen, ez da irestatutan zer gertatzen ari den, galdu naiz, deskondeatu naiz. Galdu eta deskonektatu ez daukain besteko garantzia. Ez zibaldio. Baina etxe zurian jarraitzen du, eta urtarriaren 20, dala laizter. Bostegun barro? Bostegun barro. 20an Joe Bidenek presidentetza lortuko du. Eskerrak irakurtzen dituzen egunkariak oraindik. Horren arira, Nake Fuse.
voice was chanting as the fog was lifting. This land was made for you and me. Badator Nick Fuchsa eta horri ezin ies egin, ez da gauza erreza. Trump. Jarri berriro eta entzun ondo, Entzun ondo. Asiratik nahi zu berriro? Donostiarrak ez moskeatu mesedez, baina entzun ondo, Jarri berriro. Trump. Enkajatzen du primeran. Titik, Neifius. Bueno, berez bi Neifius ditut, Baten faltan bi. Bakizu ez da Neifius bat, gezurra hutsa dela esan behar dudana, gezurra hutsa, horrek ez du esan nahi horren barruan, egi baten bat dagoela. Neifius, lehenengoa, Donostiko alkateak, elkarte berri bat sortzen ari da, marihuana erretzeko eta hori. Izenburua jarriko dutela, Eneko Goio. Baina hau kontrastatu gabe daukat. Kontrastea egiten du. Donostiako alkateak eta kontraste pixkera egiten du, Eta bigarrena, bai, kriston okerketa lan egin dut, eta Iker ez banago, Okerketa lan egin eta gero, Iker ez banago, aurtengo urrezko danborra Trumpentzat izango da. Zeren justo Bidenek hartuko dukla kargoa urtarriak 20, Bai. eta kidetzeko gatazkak eta mobidak egitzeko erabaki dute ekartzea Trump honea. Eta horregatik... Igual Angels Barcelok baino posizio gutxi gotopatuko luke Donostiako irian. Uste dute biak elkarrekin etorriko direla. Bide batez. Biden batez. Angelsek etorriko da Pelosin jantziarekin. Eta emango diote urrezko danborra Trump-i. Eta bestuko dute hau balkoitik esaten... Trump. Baina, bueno, badakizue hau Neifius besterik ez dela, badakizue hau gezurrutxa dela, beraz gogoratu. Egia ala gezurra, sudurren artean, ez, egia ala gezurra, begien artean, sudurra. Contaca, tío. Conta. Te pigue surra que está te hace tu niño sin usted. Te pigue surra que está te hace tu niño sin usted. Galdetu dite lagun batek WhatsAppetik eizuta zuri zerbitzu psikologikoa zeinek ordaintzen dizu. Bai, naiz irratiarekin hitzein behar dugu, Ez, broma dala! Contaca, tío. Contakizuna que esaten. Contaca, tío. Conta. Ez bakizuna que esmaten, Contaca, tío. Conta. Betigezurra que esaten. Desde tu niño xiste. Betigezurra que esaten. Desde tu niño xiste. Bizkaretik ematen du la bankada. Beti zaude ondoko azkara. Zani guzteko da dizonetu. Beti ondoko azkarakan. Kalakan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Venga, basi pixkat, ez da? Bai, mesedez. Lasaitu gara, Bai? Lasai gozadete? Bai. Ni ez, baina, bueno, jatorrizkoa da, lasai. Eskerrak norbea datorren hona zentzu pixkat jartzea. Bai, jaio nintzen esan zute, urduri bat izan duzu. Ze, Angel Cuerdo dator. Txaldeon, Angel. Bueno. Ui, zein dugu mikrofonakin? Ui, Angel ez duten. Segundo bat, Angel, segundo bat, zerbait egin dugu gaizki. Ai, ama. Bai, baina segituan konponduko dugu. Eta zue pentsa, bitartean... Trump izan da. Trampa izan da. Entzun egin gaitu. Hemen guze 2 minutu segituan izango dugu Angel Cuerdo gurekin.
1998-tik 2005 bitartean, hegoaldean sintonia hau erabiltzen zuen loteriak, eta badakizue hor agertzezela burusoil bat. Gaur potoloani eta burusoile ere gurekin daukagu. Josein Etxeberria, egunon. Bai, dudari gabe. Dena aldatzen ari da. 30 urtere badia, ja. Horregatik. 30 urtean gauzak asko aldatzen dira. Eta nik onartzen dut azken urteetan agian inoiz baino gehiago aldatu diala. Eta, ez dakit, gu esate baterako, ni irratira iritsi nitzanean, ni batez ere iritsi nitzan irratira musika zale nitzelako. Ez bereziki irrati zale nitzelako. Nik nire belaunaldia bezala telebista gehiago konsumitu izan dut irratia baino, irrati kontuak eta agian gure aurreko belaunaldien gauzak ziren, baina irratia ere entzuten nuen, eta batez ere musika programa batzuk eta entzuten dituen, ezta? Gero jakin nuenean aukera hori izakoela, eta aurkeztu nintzen, aproba batzuk izan ziren, hartu ninuten, eta hor medio zoragarri bat deskubritu nuen, eta medio horrek niri bizitza eman dit, eta bizikera bat eman dit, eta lagun arte bat eman dit, eta azken batean neure bizitzaren erdia baino gehiago egin dut irratiaren bueltan. Hori gainera gauza askotan ikusten dugu, ezta? Bizigara egoera batean, eta lehengo batean hori aitu nintzen hitz egiten justola denda batean lan egiten duen lagun batekin, eta bizigara egoera batean, gu, ez dakit, garai batean irrati programa baldin bazegoen arren zain egoten ginean, eta joan baldin bazen, joan zen, eta listo, ez dago besterik. Aldiz gaur egun, inor ez dago inor ez, nik nahi dut, eta oraintxe bertan nahi dut, eta nik nahi dudana nahi dut gainera, ezta? Irratian hasi nintzen urtean, 90 90 ja aprobatukin etola, garai hartan egin zian hola bilduman lan batzuk, hola musika klasikoaren inguruan, esan musika klasikoarekin ez dago eta parteko loturarik orain di, baina beti esaten dut, hori denborarekin etorriko zaizut, hasi nadin, ez da? Kezka hori jaba neukan. Eta egin nuen orduan kolekzio hori, eta kolekzio horren barruan etorri zen jendelen water music izeneko obra, musika akuatika, ur musika esango dugun, ez da? Eta, garai hartan tokatu zitzean amarekin gure gela bat, etxeko gela bat enpapelatzea, kezura dirudi, baina enpapelatzea, eta nik bizitza... Eta ni bizitza honetan egiten duan guztia, nola musikarekin egiten duan, orduan ere musikarekin, eta aprobetxatu nuen jendelen water music hori jartzeko. Gero, ze kritikak egiten zizkiguten gu baino zaharrakoek, batetik, hemengo musika entzumar genuela esateko, Benito Lertxundi, eta Laboa, olakoak entzumar genituela, eta guri ez, guri olako zarata gustatzen zitzaigun, ezta? Eta era berean, rockeroek esaten ziguten, hau mierda bat zela, bi akorde bakarri ziala, gaizki jotakoak, gaizki kantatutakoak, etzola inungo baliorik. Eta horren aurrean defenditzen erikasi genuen, egunatan guri bombilla bat piztu zitzaigun oso importante iket. Ze orduan bizitzako printzipio pilo bat ikasi genituen. Sinpletasunaren balorea, gauzak irekitzearen balorea, gauza ezberdinak. Hor dago historia guztia iket. Naiz irratia. Norbait harrituko da, Josein Etxeberria Naiz irratian entzuten, baina Iker Gurrutxaga lankidearekin aritu zen, eta ezin tipo interesgarriagoa da Josein Etxeberria, eta gutxik imaginatuko dute Josein Etxeberriaren musika estilo maitatuenetakoa musika barrokoa dela. Eta flipatuko zenuket zenbatakin musikaren inguruan, zenbatakin musika barrokoaren inguruan. Eta uste dut jende asko honiek olako kortozirkuita sortzen diola, ze imaginatzen duzu, Josein Etxeberria, DJ moduan, beste musika giro batzutan, ez da hortara mugatzen, zorionez. Eta guk, barrokoa ez, baina Etiopia inguruko musika jarri dugu, hain zuzen ere orain bai agurtuko dugulako Angel Cuerdo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Orain bai entzuten zaitugu, ondo gainera. Ongitu horri, aspaldiko parte ez zaitu gurean izan? Urteberrion. Lehengoan esan zidaten, Urteberrion esan zitekela lehenengo 15 aldian. Gaur 15 da. Ez, horreko astean nahitu ginen, Iñaki Lasa gure lankidea eta biokizketan, noiz arte, eta zuk pertsona bat urte horretan lehenengo aldiz ikusten badezu... Zango iku gozat, ez da zubukatu, nahi urrian etortza dira mazein norbait, Urteberrion esate balin badit, akabo gura dizkitasun. Ez balin badezu ikusi... Hortetxatu barra dau, Urteberrion, zeren arabera, Etiopian, iraian hasten dira Urteberriarekin. Ordun urrian bai, hola bai. Ez da dira etorri tolosar bat edo donostiar bat edo orozkoar bat nahi esatea Urteberrion urrian, Bale. Ni etiopiar bat bai. Hori hartuko dio. Bueno, Angel, pentsa dezake, noski entzuleak Etiopiara bidaia egin behar dugula Angel Cuerdorekin, eta gainera ez dugu edonolako bidaia egingo, ze badugu zerbait berezia, azken aldian Etiopiarekin lotzen gaituena. Izan ere, aritu zarela duela gutxi, edo estrenatu duzuela,
Etiopiara egindako familia bidai baten lana Euskal Telebistan, eta bidaia Etiopiara ez du Angel Kuerdorekin egingo. Angel, Fabi eta umeekin eta guztiekin egingo dugula. Batez ere, ez didazue galdetu, baina maite dudan zerbait. Ojo! Bota. Neik fiosa sartu du berdean eta joan zait. Faltan botatzen nuen, da nik hortxe nuken pasauta, Zure maite duta. Eta nik benetan maite ditut, beraien denbora beste nobe beharrez eskaintzeko prestagoen jende hori. Ze ona. Bentan maite ditut. Bueno, duten hori, gutxiago, baina eskaintzeko daudenak. Eta Etiopiako bidaia honen arrazoi nagusinetako bat izan zen, maite ditut horiek ezagutzea. Bai? Eta alaxe, gu geuk, abiatu genuen eskolan, nire irakastea naiz, proiektu bat, eta helburua zen, jenderi laguntzea. Bai? Eta esan genuen gure lema zen, mundu hobea gure esku dago. Eta alaxe, aukera desberdinen artean, zein izan daiteke herrialderen bat, tokiren bat, agian gure laguntza eskertuko luken. Eta hortxe sortu zen Etiopia, denontzako ezaguna da, hortxe, inigo jartzen bani bazu, we are the world, we are the children, abesti horrekin, gero lagunduko gaitu, denoi, iritzitzkigun, 80. hamarkada hortan, bertako, irudi, egoera krudel hori, eta oraindiken ere, zoritxarrez, eta azken hilabete hauetan ere, berriro ere, lehen informatiboaren mailara iristen ari da, berriro ere bertan gerrata piztu dela, eta 2019an gu nolabait abiatu genuen proiektu bat, bertako jenderi laguntzeko, bertako eskolei, eta harreman bat sortzeko. Eta alaxe, aritik tiraka, poliki, gu eskola bezala, guk eskolei lagunduko diegu, ezta? Hortxe sortu ziren, harremanak Euskaldunon eta Etiopiaren artean, eta zenbat harreman, zenbat erainoko lotura dauzkagun Euskaldunok Etiopiarekin, bai? Orduan, jarriko degola pixkat guzika, goxo nolabait girotzen hasteko, eta jungo nahi zaipatzen poliki, gure arteko eta Etiopian arteko lotura horiek. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We could go on. Ipuin batek esaten duen bezala, Afrikar batek esan zuen Europar bati, zuek erlojuak dauzkazue, baina guk denbora daukagu. Denbora benetan eskinitakoa, lehenengo gure proiektu izan zen, hor, Addis Abeban bertan, eta inguruko herritxo batean, Walmar izeneko herriska batean, badago Abai izeneko proiektua. Berez guk Nilo deitzen diogun ibaia, Etiopian Abai deitzen diote, eta izen txori hartu zuten, nolabait, lotura moduan, bizkarrezur moduan, eta Euskaldun asko kolaboratzen dute Abai proiektuarekin. Bertara junginen, Addis Abebako egoera da, benetan, da hiri bat, hiri berri bat, da urte gutxi ditu, eta bertako egoera bentan da impactante, ez da, hartzen dugu egazkina, Etiopiak badu egazkin konpaini nahiko boteretsua, agian Afrikako, modernuetako bat edo, nahi izan dute, nolabait txinatar, diruaren laguntzarekin, bide berri bat sortu bertako turismorako, eta, iristen zara, antxa dira Abebara, eta hiriaren egoera da benetan impactantea, Afrikako hiriburu guztiak dira impactanteak, baina Addis Abeba batez ere, ezta? Hasteko, ikusten duzu batez ere, daukat mugimendu eroa, hori esartan bat Afrikarekiko. Gero, zoritxarez, zenbat umezurtz, ume, hortxe kalean bizitzen, kalean eskale, hor badu, Addisek, plaza oso esanguratsua, oso turistikoa, eta bertan daude, anfiteatro bat bezala osatzen du, anfiteatro guztia korrika eginezkeo, da maratoi oso bat, eta antxe ibiltzen dira, hor, guk denok ezagutzen ditugun, etiopiar korrikalari famatu horiek, entrenatzen jotasu, ezta? Beraientzako ametsa, beraientzako nolabait zerbait izateko aukera, handa korrikalari izatea. Orduan, korrikalariak dira bertan eroiak, Gebre Selassie eta beste hainbat izena handi dira bertan eroiak. Eta hain plaza esanguratsu batean, kirolaren, nolabait etorkizunaren, nolabait idolo hortan, topatza hainbeste ume, drogak, kolak esnifatzen, zenbat benetan egoera krudel, eta esaten tenen umeak dira umeak, 8-7 urteko umetatiken hasita, kale gorreantxe bizitzen.
handikan, bai, elkartu ginen, Usuri Fernandez izena du, koordinatzaileetako bat abai proiektuarena, bea ondarregin bizeda, eta, esan deten bezala, Tolosa Arasko, eta Euskaldun asko daude abai proiektuarekin nolabaiteko kolaborazio batean. Eta beraiek laguntzen dute Adisen kanpokaldean dagoen Ualmara herrixka batean. Bai? Bertan sortu dute eskola bat, bai? Ezer etzegoen bertan, eta bertako eskoletako, umei nolabait laguntza bat eskaintzen. Pentsa dezagun, bai? Antxe bertan guk, zuzen ikusi genuna, bai? Batetikan, zeintzan bertako langile baten etxe bizitza, bai? Gelaxka bat, bai, gela hortan zegoen ohe bat, katre bat, nun katre horretan bertan luitzen zuten beraiek bost, bai, senare emaztea, 3 umekin katre berean behiaren ondoan. Bai, goentxe gabona pasadira, ez da, Jesusen garaiko horiek, ez da, astoa eta idia ditu aldamenean, hoxe, 2000 urtean, bai. Antxe bertan geundela, beraiek ere baduten nolabait, familiei eskaintzen dizkete laguntzak eta bar, eta etorri berri izan ama bat, bai, ama ez, barkatu, izeba bat, ume txiki batekin esanez, mesedez, hartu ume jaio berri hau, bai, bere ama 24 urterekin oraintxe bertan hilda, bea erditu eta 3 astetara. Bai, eta ordu nolabait kokatzeko, hango giroan. Gutzako izan zen, bentan txapelak entzeko modukoa elkarteko hauek egitzen zuten bertako, bentan bolondrez lan. Beraien oporraldiak aprobetxatu, bertara jun, hemendikan urtean zehar ahaltzuten, diru, material bilketa undina egin, eta bertan hango umei eta familiei eskaintzeko. Bai, orduan, gelitu ginen, liuratuta, benetan maite dut, horiek, ze ekimen politia, aberatsa, eta zenbateko laguntza eskaintzen antxe, herrixka hartan, beharrak bentsat, haundiak ziren. Bertara guia, gure eskolatik eraman genuen, eskola material guztia erabaki genuen behar handieneko eskoletan banatzea. Eta alaxe erabaki genuen 2 muturretara jotzea. Batetikan, agian Afrikako nolabait irudiak etortzezkigunen burura, benetan irudi esanguratxoak, kokatu barko geniozke Omo Baiaran. Omo Baiara da nolabait museo etnologiko ireki bat. Horun bertara jo genuen, Omo ibaia dago, hortxe Kenia, Uganda, hor muga oso berezi batean, bertara iristea, orain dela gutxi arte, bentan zaila zan, gaur egun ere ez da erresa, egun pare bat edo behar dira, bentan bider ibilgailu baten are iristeko, eta, turismo hasi berria zan, turismo nahiko antolatu batean, berriro zoritxarrez gerrateak orain beretan zapuztu duena, eta iritsi ginen, esate baterako, Mursien herrira. Mursiak dira, hortxe, irudiak, etorriko zizkigu burura, Espainetan, platera hundiak eramaten dituzten, etnia, gero daude jamerrak, jamerren oiturak ere bertan bereziak, eramango dute, egiten dute, babesteko moskituen eta, akaroen gatikan, egiten dute beraien ilea, lokatzakin nastu, eta orduan eukitzen dute osorrazkera berezia, eukitzen dute, baita ere, igurtzen dute azala, lokatz gorri batekin, baita ere, babesteko eguzkiaren gatikan, eta modu berean daude tribu oso desberdinek, ez da, jamer, esan digu, mursiak, dasanetxak, bariak, eta bar, benetan, halako baiara batean, zenbat kultur desberdina biltzen diren, eramaten gaituztenak demoraen makinan oso atzera, ez da? Orduan, erabaki genuen, bertan banatzea, erabaki genuen, karo tribu batean, eraiek Omo ibaien ertzean bizi dira, dasanetxakin batea, oso toki desertikoa, eskerrak Omo ibaia daukaten, eta zoritxarrez, beraiek tradizionalki bizantu duten abeltzain bizimoda ari da zapuzten, aipatu dugu nolabait Txinak, eragina handi izaten ari da azken urte hauetan bertan, ari dira Omo ibaian, eta Nilo ibaian presak eraikitzen, elektrizia ez hornitzeko herrialdea, eta karo, nolabaiteko ibaiaren ataka horre suposatzen du beraientzako ez dela ur nahikoa iristen. Orduan, momentu honetan, zorionez edo zoritxarrez, turismoak, bizi aukera, obexegoak, ez da, beraien turistan dirukarpenak onura bat ekartzen ari zan, beraien bizimodu aldaketa ere, baina nolabait, orokatzen duen, komposatzen zuen, beraien bizi ohiturak jasatzen izan gabeziak, ez da? Bertako 2 eskoletan banatu genituen eskola materiala, benetan
jende eskertua. Pentsa ezagun adibidez, Mursiak gelditzen dela 5.000 bat, Mursi. Bai? Jamerrak beste 10.000 bat. Orduan, poliki beraien izatea galtzen ari dela. Bai? Orduan, bueno, bai beraien izatea eta bai noski beraien hizkuntzak. Bai? Orduan, bertara joan ginen, benetan denuntzako, ez da, benetan impactantea. Esate baterako Jamerren kasuan iritsi ginen, han orokorren Afrikako etnietan ume bat gizon izatearen pausori da beraientzako, pausorik, festarik importantenetako bat, ezta? Eta ospatzen da, zezenen gainean salto egiten. Bai, orduan, aurrena, umeari zirkunzizio egiten diote, bai? Eta behin, zezenen gaineko salto egiten duen, bihurtzen da gizon batean. Orduan, gizona dala erakusteko, bai? Bere inguruko emakumeak egin baritu jipoitu. Oiba. Bai? Orduan da bentan irudi impactantea, bai? Bere famili sendi guztia elkartzen da, gure ezkontza batean izango baliz bezala, inguruko famili guztia elkartzen da, bai? Ospakizun handi bat egiten dute, alkohola ez da bila falta, bai? Alkohola izaten da, sorgo fermentatu bat izaten da, bai? Eta emakumeak nola elkartzen diren mutila hauen gana eskatuz jipoituak izatea. Bai, orduan, eukitzen dute, egurrezko, latigo antzeko bat, non beraientzako benetako jipoiaren seinale da makila puskatzen baldin bada. Bai? Eta orduan, behin eta berriro jungo dira emakumeak, gizon hauen gana, esan ez, mesedez, jipoitu iezadazu, nik erakusteko nere indarra, nere adorea, bai? Eta zuentzako izateko, fundamentuzko emakume, indartsu bat. Bai? Orduan, karo, zorionez, bintzat ikusi genuen, gizonezko beak esaten, ez, nahikoa jaso duzu, ez dizugu gehiago jipoituko. Baina, irudi, ikustea, emakume hauen bizkarralde guztia, sekulako orbainekin, bentan, impactantea. Impactantea, hoxe, 21. mendeko, gure, bizitzaren, ulerbenan arabera, horako oiturak ere, bentan errealidade bat izatea. Bueno, kontua da, bertatikan abiatu ginen berriro iparralde aldera, bai? Eta iparraldean niritxe ginen Mekel izeneko hiri batetara. Hiri hori da Tigray izeneko probintzen hiriburuan. Dala, momentu hontan, bai, ejertzitoak hartu duena, bombardeatzen ari direna, bai, euskaldun batzuk, bertan harrapatu dituena, hemen txalegiko neska bat, bai, bertan bolondrez lan egiten ari zena, baita ere, erdi euskaldun, erdi etiopiar, berez etiopiar, baino euskaldun dudan, ziklista profesional bat, Idiazabalen bizidana. Mikel Gurutxagaren proiektuarekin hurbildutakoa. Basoan galduta dabil iesi Trajas Gebre korrikalari eta euskal etiopiar kirolaria, Olinpiar jogotan ordezkatu gaituena, eta azken informazioan arabera, ies eginda basoan omen daude oraindik eta ez dakite askoaren inguruan. Eta, egia da, ez dakit azken orduko informaziorik izan duzun, Angelo, da harremanik mantentzen duzun azken aste hauetan. Saiatu ginen bereikin kontaktuan jartzen, eta daude komunikabide guztiak, guztiz moztuta. Bai? Orduan, guritxe ginen momentu hortan Mekelera, bertan badago, euskal proiektu bat, txirrindulari proiektu solidarioa. Orduan, denontzako oso ezaguna da, ez da, etiopiar korrikalariak. Baina, etiopiarrak eta batez Tigray probintzikoak alturan bizi direnez dauzketek sekulako doaiak. Eta euskaldun batek esan zuen, aizu. Eta korrikarako doaia balin badituzte, txirrindurako ere bai, ez da? Kontua da, karo, noski, elite hortan oso gutxientzako tokia dagoela. Orduan, bizikletaren txirrinduaren bideak irekitzen beste askori ere aukera, eta orduan egin dute txirrindulari proiektu solidariori, nun kaleko umeak, ateratzen dituzte kaletikan, eta eskaintzen diete txirrinduaren aukera. Bueno, benetan mirestekoa, pentsa zazue, entrenatzaia ume hoiena, kaleko ume hoiena dela, Etiopiako txirrindulari txapelduna. Pentsa zazue, banizakit, Indurain, Pedro Delgado, Kabestan izatearena, gure ume, kaleko umen entrenatzaia. Bai, benetan tipo jatorra, bai, berare Euskal Herrian egontzan, Idiazabalen, bai, eta bueno, mirestekoa, kaleko umeekin egiten ari zan lana. Pixka bat, iparraldera xerago, Buko izeneko herrian, topatu genuen beste euskaldun bat, Angelo Aran, Hernaniarra. Bueno, Angelo Aran, orain dela 30 urte, bertan iritsanen, antzan, Buko zan, nolabait, lehen entzun dugun, bai, We Are the World, We Are the Children, abesti horren muina. Bai, hau da, ura zan, benetan, bai, 80. hamarkadako gozete hori gehien sufritzen zonaldeetako bat.
beak aipatzen zigun, hemen itzegoen ezer. Kurioso da, Angel Olaran Tanzaniatik Etiopiara bialdu zutenean, nekazal proiektuak sortzera bialdu zuen Elizak. Eta Angelara iritsi zenean, esan zuen, baina hemen umezurtz diren 100 ume daude, garai hartan beste gude garotakoa zen Etiopia, Eritrearekin historikoki izan duen gatazka hortan, eta orduan konturatu zen Angel, bueno, hemen bestelako proiektuek bai garrantzia duten oski, baina ume hauekin zerbait egin behar da. Eta ez dakit zenbat umeren aitaponteko bihurtu den 30 urtetan, baina 100 edo 1000 dira. Pentsa zazue, 50.000 biztanle ditu momentu enten Bukrok. Beak kudeatzen zitu 1500 umezurtz. Hala, beida ze portzentai. Bai? Bueno, 1500 umezurtz, ez dakizen bat heldu, bueno, beak norabait, bere oinarrian, bai, kudeatzen zuen, laguntzaile taldeak, 100 pertsona ematen zien laguntza. Hala, bueno, joan ginen, kasu desberdinak ezagutzen, IESak jotako jendea, noski goseteak, helduak, kasutasun desberdinekin, eta batez ere umezurtzak. Bai, beste proiektu handietako bat, mentan, utzi gintuena, mirestuta, lehen aipatu duena, zenbat jendek, zenbat denbora, zenbat alegin eskaintzen duen beste mesedetan. Bai? Bentsat, guainte ere, alegiko neska bat badago, antxe, harrapatu duena, ezin izan du etorri, eta nolabait guretzako, bazaren beste nafartar bat, antxe laguntzen, baino nolabait handikan, Bukrotikan jo genuen iparra aldaldea. Aksum irira, bai? Eta, karo, ingurune guzti hori kristaua da. Nolabait, oso ingurune arabiarran jota. Baina pentsa ezagun, izan zala, Etiopia, historian bigarren herrialdea, Armeniarekin batera gutxi gora bera, kristautasuna hartu zuen, herrialdea. Eta pentsatzen da, bertan, bizizala, denontzako hain erregina, famatua, la reina de... ateako zait, Sabako erreginare bertan bizizala, Orduan, kontua da ze kuriosidade euskaldunon eta Etiopian artean, hortxe, 16. mendean, beste euskaldun bat, gure jesuitak, bidali zituztela bertara misiolariak, Francisco Xavier, area misiolari behaldu zituen, nolabaiteko harremana sortzeko Europar kristau eta Afrikako kristauen artean. Orduan, misionari hauetako bat, Pedro Páez, izan zen lehenengo pertsona Nilo urdinaren iturbura aurkitu zuena. Gero ibilizien, Livingstone eta beste hainbat, ezta? Pedro Páez misionaria, izan zen jesuitek bidalitakoa lehenengo hauetako bat. Orduan, zenbat sorpresatu batu genuen bertan, zenbat momentu atsegin, eta zenbat kuriosidade antxe Etiopian. Eta hola xozera gaitu Angel Kurdok, txoratuta, txondituta, bidaiatzeko gogoz, irudikatzen. Baina esan beharra daukagu, gehiago bidaiatu nahi duenak, eta ez daukagu, inongo arazorik hau esaterekin, Euskal Telebistako nahieran atarian, uste dut, denbora batean behintzat ikusial izango dela, Angel. Hortxe izango da. Etiopiara familia bidaiaken egindako atala edo, eta, ikusi dute gure streaming bidezko entzule ikusle diren horiek, erakutsi dugulako, trailer horren hainbat irudi, baina tira, gonbidatzen zaituztegu, Angele, gaur kontatu den guztiak gehiago aztertzera, ez? Ez aztu, ni beti kontatzen duela, nire hankasartzeren bat. Egia da. Ez da zaldi batekin izan, baina... Etxoine barkatu, Familiko, kideetako batzuk, gaixotu egin ginen. Claro, orduan, sagitan jotzen dugu ez da, janari garbia jan behar dala. Baina hori zenbait tokitan arrisko mundu dauka. Garbitzeko noski urarekin garbitzen da. Orduan, beti nire gomendioa da, jutezan tokira jantzazu bertan jaten dutena. Berei badakit eta, orduan, guzean kasartze egin genu. Umek eta, Etiopia izan zen erdi koloniar italiar bat, beraz, bertan pasta oso orokorra da. Eta hori nire seme alabentzako, ze ondo, pasta. Eta hori guk eskatzen genuen, garbitzea. Karo, garbitu, urarekin garbitzen zutenez, denok izan zitzen tripako minak. Orduan, asko zobeto bertako ingera jatea, nun txapa, hortxe,
heltzean egongo da irakiten, eta seguru horrek ez digula inongo aukerarik emango gaixotzeko. Hori ere ikasi dugu, kontoki behar da bidaiatzerakoan, bai, eta berdura freskoekin, eta entxaladekin, eta hori ere garbitzen dela kukarekin. Egin dugu egun baten zerrenda bat. Angel Kordoen hankasartzeekin. Eta ez errepikatu, mese. Ez errepikatu, Angel Kordoekin nahikoa izan. Kontuz, zaldiak ez daitezela lurre mugikorretan zaldi gaixua, Kontuz mareakin sartzen bazarako basulo batean, itxasondo. Eta bar. Eta gehiago. Ez pentsiko seriak bezala. Angel Cuerdo, mila esker, eta mendik estatutara izango zaitugu, beste bidairen batekin, eta beste abenturen batekin. Eta beste anekdotaren batekin. Eta ikasgaien batekin, hau etzazu egin bidaietan. Hori da. Angel Cuerdo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Nafarroako 22 toki entitatek sustatzen dute Etxepare saria. Aurrei zuzenduriko euskarazko album ilustratuak sortzea xede duen ekimena. Sarietara lanak aurkezteko epea zabalik daia da, sakanako euskara teknikariak, Castillo Suarezek azaldu digu zein izan den sari honen ibilbidea. Izan ere 2004an izan zen bere lehen edizioa, eta orduan haur gazte eta helduei zuzendutako literatura saria zen. Zieran nolabait, literatur lehiaketa arrunta zen, ez? Saritzen zen edo haur literatura edo helduen literatura, baina ikusi genuen bazegoela utxune bat album ilustratuen alorrean. Album ilustratuak itzuli egiten zirelako asko eta ez zegoelako euskara sortutako album ilustraturik. Orduan erabaki genuen album ilustratuak saritzea. Eta gainera argitaraztea, Pamiela argitalatxearen bitartez. Sari honi esker, ez ezagunak edo hasiberriak ziren hainbat egile, ezagunago bihurtu direlako eta haien bidearen hasiera izan delako sari hau. Egia da, sariketaz gain, badaukagula beste proiektu bat honi lotuta. Ikusten genuelako, bikoteka deitzen den proiektuak ari nahi. Ikusten genuelako, komplikazio berezia daukala album ilustratu bat egiteak. Bi persona behar delako ilustratzaile bat eta idazle bat. Askotan pasatzen zitzaigun, ilustratzaile batek testua ere egiten zuela eta emaitza ez zen nahi bezalakoa. Edo besterik gabe, hasiberriek, ilustratzaileek eta idazlek ez dutela elkarren berri eta iruditzen zaigun behar zuela Nafarroak horrelako zerbait prestigioa emateko hizkuntzari eta literaturari. Oso garai zailetan hasi ginen lehiaketa hau antolatzen. Gure ohiko funtzionamendua izan da, garairik zailenetan udalak elkartu eta ekimenak aurrera eramatea, gobernua argi eta garbi kontra geneukalako. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik 7-etara. Kultur tartea, naiz irratia. Eta gobagoaz, bastan ingurura. Umetxo baten eskuan, 5 anai arreba bizi ziren. 1, 2. Oronostik dator eta gaurko gure gonbidatua. Ipuin kontalaria eta bertsolaria, akaso kronologikoki bertsolaria eta ipuin kontalaria, edo akaso ipuina bertso eta bertsoa ipuin bihurtu duena.
Txikitatik bertso paper lehiaketetan eta txapelketetan lehiatu izan da. 2008an gaztetxoen txapela jantzi zuen. Amaia du izena, baina Ameli ere dei geniezaioke. Zeruaren kolorea galdetuz gero, nik dakit! Erantzuten zuen beti alai. Urdina da zerua. Ameli eta xirrigituen jostunak proiektua sortu zuen. Ipuinak euren artean jostea gustoko duelako akaso? Ameslari eta poesia bidaiari liburuen artean bidaia zoragarrietan murgiltzen baita maiz. Indartxu, zergatik jotzen dituzu zure anaiarrebak? Nahi dudalako! Bajo beharrean, ongi zaindu eta maitatuz gero, behar duzunean, hor egongo dira. Bidaian murgilduta, egian iparroratza ariztatuko bagenu, mundu osoko ipuinak ari berdinarekin josten direla esan genezake. Eta ipuin musikatuak ere josten ditu, musikak eta maite ditu gure jostunak. Irati Celestinorekin batera hainbeste saio elkarbanatuta. Dena baita posible, baita amatxiren istorioetan ere, bertan guztia daukatoki. Jateko moduko ipuinak aurkitu, zeinu hizkuntzan ipuin musikatuak entzun, baita Lourdes Iriondoren ipuinak eta kantak berreskuratu ere, hori ere bidaiatzea baita. Baina dena ez da, ahotskotasunean geratzen, musikarekin batera ikerketa, formakuntza, gai asko, ditu titarearen barruan gure jostunak. Ahozkotasunaren esentzia baina hori ere mantentzen du noski. Tradizioaren balioa, narratzailearen helburuak, esan da bezala, dena baita posible. Ipuinetan, baina nondik atera du denbora gradu bukaerako ipuin kontalaritza buruzko lan bat osatzeko eta argitaratzeko. Hori akaso misterioa da. Eta bi misterio mota daude, argitzen direnak eta sekretuan mantentzen direnak. Gurekin dugu, Amaia Elizagoien, Ameli, Arratsalde honetan gitorri bigarren kafera. Arratsalde hon, eta mila esker gonbidatzeagatik. Hemen aipatu dugu, badaudela misterioak eta sekretuan mantentzen direnak, baina guk sekretuak eskatu behar dizkizugu, baldin eta badaude, ez dakit baden formula magikorik, ipuinak ondo kontatzeko. Bueno, ez dakit formula magikorik badagoen, baina uste dut, ipuinak sentitzea dela garrantzitsuenetako bat, ez? Eta hizkuntza hurbil sentitzea. Hori hala denean uste dut ipuinak bidea hartzen dula eta entzuteko norbait balin badago baduela nora joan eta nondik ibili. Amaia Elizagoien edo Ameli ipuinen jostuna, badauka zer ikusirik ez izen horrek Ameli pelikularekin? Arrazoi nagusia ez da pelikula, baina kontatuko dizuet. Eskoriatzan bizi izan du nintzen duela urte batzuk, eta garai hartan bertso eskolako irakaslea nintzen. Eta oroitzen dut, lehenengo egunean iritsi nintzela helduen bertso eskolan ematen dituen bertsoak, eta esan zidaten nola duzu izena, eta erranien Amaia dut izena, baina kuadriakoek Eli deitzen didate. Eta orduan haietako batek erran zidan, orduan niretako Ameli izango zara. Eta pelikula horren bertze maite dudanez, pentsatu nuen noizbait izen artistiko bat behar banu, hori izango zela. Eta nola barneratu zen Amaia eta nola barneratu zen Ameli ipuinen munduan? Ipuinak beti maitatu izan ditut ikaragarri pila, gainera jaio nintzenean nire amari otu zitzaion ikasi nahi zuela magisteritza, ez? Eta pixkat aurren mundu hori hobekisago deskubritu. Eta orduan gogoratzen dut txikitan ikaragarri pila irakurtzen zidala. Eta bertzalde, aita uste dut berez bertsolari eta ipuin kontalaria ere badela, ez? Eta eguerdiro eta gauero kontatzen dizkigu laneko istorioak, eta baserri hontan entzundakoak, eta bertzean aitudakoak. Eta uste dut hortik afizioa haundia datorki dela,
Baina goi maila egiten ari nintzela, aurrezkuntzakoa ezagutu nuen Bergaran Ana Carpintero izeneko irakasle bat, eta harek animatu ninduen ikusi zuen, nola ibiltzen nintzen ipuinekin, eta zenbat gustatzen zitzaidan, eta harek errantzidan, Amaia, pentsatu alduzu sekula ofizio hontan aitzia. Eta ondotik Maite Franco ezagutu, eta pixkat bi hoien bitartez sartu nintzen ipuinen munduan. Amaia eta lagunentzako Eli. Gustatu izan zait, nola ikasle batek, esatu niretzat Ameli, ez? Erdi irakasle, erdi laguna, ez dakit oso polita da kontzeptua. Bertsolaritza oso presente izan duzu bizitzan, betianik. Nik ezagutzen ditut bertsolari batzuk ipuin kontalaritzara pasadile, lauz, bost ezagutze ditut. Baina egia esan, inoiz ez dut ezagutu ipuin kontalarin bat, gero pasadela bertsolaritzara. Hori esan behar da ere. Ipuin kontalari bezala nola berazten da zure lana bertsolaritza? Bueno, nire ustez, bertsolaritzak daukana da hasteko ikaragarrizko ondarea, ze baitugu Euskal Herrian bertso haunitz, gaur egun agian ez direnak hainbertzen zuten, baina baita letra begiretzen aldugu, baina baita doinuak ere ez. Orduan, nire ustez, nik ipuinetan pentsatzen nuenean, etzen hitzean bakarrik pentsatzen nuela, baizik eta nire ustez ipuinak badu musika bat berezkoa ez, intrinsekoa duena. Eta musikarekin ezkontzen den momentuan, uste dut katarstikoa izaten aldela ez, sortzen den efektua. Orduan, bertsolaritzak eman dit hasteko ahozkotasunerako abilezia handiago bat, errimak azkarrago etortzen zaizkit burura, eta bertzalde batetik ezagutu ditut lan haunitz poliki-poliki aberasten joan direnak nire barna ez, eta uste dut irakurrita entzun dudan guzi horri esker naizela gaur egun kontalari eta gustora eritzen naiz horregatik lanian. Hari nintzen pentsatzen bertsolaritzaren ondareari referentzia egin dionean, Goiuri aspaldi ez diguzula ekarri ondare diren bertso horietako bat. Egia da. Ohitura hori... Galtzen ari naiz ohitura hori. Eta tarteka gure saioaren sarreran jotzen dugu beste garaietara, eta Goiurik saltxa horietan gustora egiten ditu sarrerak, baina bai, besterik gabe. Alde batera utzi dut konturatu gabe. Eldu behar digu berriro, zer oso gozaerra da. Saio bat astea, 80ko hamarkadari begira, ez dakit noiz eta ez dakit nun norbaitek egindako bertso batekin, eta... Berreskuratuko dugu. Ukituta eta ondoratuta. Hori da. F-17, hori ez duzu esan ez da. Eta okerezanago, zein hizkuntzan ere kontatzen dituzu ipuinak, nolakoa izaten da hori? Ni ez naiz interprete izaten, baina hezkuntzan sartu nintzenean, hartu nintzen inklusioa hitza leku askotan dagoela, ez? Baina gero praktikan ez garela inklusiboak. Eta ipuinak denendako behar dute, nire ustez. Eta horregatik pentsatu genuen Iratik eta biok, musika bertze hizkuntza bat den bezala, zeinu hizkuntza askorendako ulertzeko hizkuntza bakarra dela ez, eta beharrezkoa zela horrekin ere lan egitea. Eta orduan harremanetan jarri ginen Euskal Herrian zeinu hizkuntza praktikatzen duten, eta hortan lanean aritzen diren profesionalekin, eta aukera izan dugu haietako batzukin lan egiteko, eta plazerra izan da, ze uste dut, mundu inklusiboago bat sortzeko eta denak ipuinetaz gozatu izateko, geroz eta gehiago agertu beharko zirela interpreteak, ez bakarrik ipuinetan, baizik eta telebistan eta egunerokoan, ez? Nik uste gainera ez duzu egiten bakarrik itzuli bitartean, baizik eta oso integratuta dago ikuskizunean. Dudik gabe, saiatzen gara gure artean koherentzia bat mantentzen, ez? Eta azkenean guk erraten dugu dantza bat bezalakoa dela, ez? Eta bakoitzak batek ahotsarekin, bertzeak gitarrarekin eta bertzeak bere zeinuekin ezkontzen dituela ipuinaren atal guztiak, eta uste dut horrek egiten duela ere kontakizuna ederrago. Eta argitzen dugu misterioa. Gradu bukaerako lana aurkezteko ikerketa sakon bat egin duzu goindala gutxi tesi hau idazteko. Kontalaritzaren eragina hezkuntzan ipuin kontalariaren eskutik. Uste dute Xabier Etxaniz tutorea izan dela, tesian, eta, ipuin kontalari batzuen testigantza izan duzue, Virginia Imaz, Pegi Añorga,
bi gauza etortzen zaizkit burura. Alde batetik, zelako lana. Eta bigarrena, ze abentura polita. Nola sortu zen ideia, beharra, nahiak, gogok? Bueno, nire ustez, unibertsitatean eduki dudan esperientzia honenetako bat izan dela bertako irakasleak ezagutzea, ez? Eta haunditzetan entzuten dut, agian ni beranduago sartu nintzen unibertsitatean, baina entzuten dut, unibertsitatean ez da ezer ikasten. Bueno, nik pila bat ikasi nuen. Eta profesional oso interesgarriekin harpatu nintzen bertan, taietako bat, Xabier Etxani zen. Eta bere klaseetan egon ondotik, eta berarekin gauza haunitz, hausnartu eta ikasi ondotik, erabaki nuen, aprobetxatu behar nuela, ja jubilatzear dago, eta jubilatu aurretik berarekin lan bat egiteko aukera, aprobetxatu nahi nuela. Eta betidanik eduki dut kuriositatea, ipuin kontalariak urte asko daramazkiten hoien esperientziak nolakoak ote diren, ez? Eta nola sartu ziren mundu ontara. Eta orduan pentsatu nuen, aukera ezin hobea da, gradua amaierako laneko ikerketa bezala, hortan sartzea, ez? Eta horretarako 5 kontalari aukeratu nituen. Elkarrizketatu nituen Maite Franco, Koldo Ameztoi, Jose Mari Carrere, Virginia Imaz eta Peio Añorga. Eta, interesgarri izan zen oso, ze justu pandemian harrapatu ninduen ikerketak, eta orduan aukera izan nuen transkribatzeko elkarrizketa guzi horiek, luzeak direla 2 ordu terdiko bakoitza, eta badago mamia, ez? Eta hitz egin genuen gauza askotaz, ez? Ipuinaren balioaz hitz egin genuen, hezkuntzan ze leku zeukan ipuinak, nola ikusten zuten euskara eta ipuinen arteko harremana, nola sortu zen kontalaritza berria. Eta, niretako apasionantea izan zen ikerketa hori egitea, batez ere haiekin aurrez aurre hitz egiteko aukera eduki nuelako. Gero lanean den ezin zen sartu, eta Xabierrek esaten zidan, Amaia, hemen lagin txiki bat hartu behar dugu, ze bestela tesi egingo dugu ikerketa beharrean, eta orduan erabaki genuen haietako 2 testigantzetan oinarrituta, Peio Añorga eta Virginia Imaz, batez ere hezkuntzaren alorretik hurbilen dauden kontalariak direlako, ikertzea batez ere ipuinaren balioa nola ikusten zuten, eta nola ikusten zuten ipuin kontalaritza eta hezkuntzaren arteko harremana. Eta benetan interesgarria izan zen, eta uste dut, oraindik ere material hortatik etorkizunean egonen dela zer ikertu eta zer publikatu. Eta horre aipatu duzu ez, hezkuntzarekin lotuta, baina gizartearekin lotuta ere, eta askotan bada kontzeptu bueltaka ez, elkarbanatzen dugun imaginarioarena, eta ze eskaini edo, ze ondoriotara itxizara, badakit hor asko dagoela, baina lagin horrekin gehatu bazina, lagin horren lagin bat gurera ekarri barko zenu, ze eragin izan du ikertutako oinarrian, horrek guztiak, ipuin kontalaritzak, ahozkotasunak, gure gizartean, euskal gizartea zari naiz, hor badaude ez, hainbat imaginario talkan, baina euskal gizarteari zekarri dione guztiek, esango zenuke. Nire ustez oso garrantzitsua izan da, batez ere hizkuntza idatzia oso berandu iritsi zelako Euskal Herrira, ez? Orduan, ordura arte eta idatzia iritsita ere, urte luzez, ahozkotasunaren bidez transmititu dira istorioak eta transmititu dira bibentziak. Orduan, uste dut gure kulturaren oinarrian dagoela, eta horren erakusle dira, oraindik ere entzuten diren kontaketa guztiak, bertsolaritza ere oso solotuak daudelako, ez? Orduan, uste dut izan dela bizirauteko modu bat, zeren azkenean nekazariak adibidez, ez? Lanean aritzen zirenean, bazegoen istorioa kontatzeko joera hori. Eta gaur egun uste dut euskal kulturara hurbiltzeko erraminta ezin hobea dela, ez da erraminta bezala tratatu behar, baina uste dut aurrek Euskal Herriarekin globalizazio momentu hontan eta helduek lotura hori egiteko ezinbertzekoa dela ipuina eta kontakizuna. Espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan. Eta adibidez, testu apokrifoak, aipatzen duzu Virginia Imazena eta Peio Añorgana sartu direla bukaran, baina hor gelditu dira Maite Franco, Jose Mari Carrere, Koldo Ameztoi, zerbait gehiago jarriko zenuke beraiek esandakoa edo
gauza unitz jarriko nituzke. Nik onartzi dizuet albanu eta aukera izan ez gero egingo dute egunen batian, baina hortik gauza unitz aterako nituzkela, baina bueno, geldituko naiz bakoitzaren puska txiki batekin. Oroitzen naiz, Jose Mari Carrerekin oso ongi pasa nuen elkarrezketa egiten, oso humoretsua da gizona ezagutzen duzu, Eta oroitzen naiz momentu batean galdetu niola, ez duzu uste kontalarien elkarte bat sortu beharko zela Euskal Herrian edo horren beharra dagoela? Eta adibide bezala jarri nion, bertsolaritzak bere elkartea duen bezala, Eta orduan errantzidan, Amaia, bertsolarien elkartea ez da existitzen, bertsozaleen elkartea existitzen da. Eta momentu hortan, bombilla pila bat piztu zitzaizkidan, zara non, arrazoi guzia duzu. Eta esaten zuena zen, behar dituguna da, entzuleak zaletu haiek elkartea sortzeko, eta gu izango gara, haien laguntzaile eta guk egingo dugu alden guztia, baina zaleen elkartea behar du. Eta uste dut, ideia hori zabaldu behar dugula, lau haizetara. Gero, Koldo Ameztoi niretako hitzen magoa da. Maite minduta nago bere lana unitzetaz. Eta batez ere, gehien ikasi nuena berarekin edo zerbait apuntatzekotan niretako, berak ikaragarrizko ikerketa sakonak egiten ditu kontaketa bat prestatu aurretik, Orduan, aztertzen du non kontatuko duen nolakoak diren bertan zuhaitzak, odeiak, psikoanalista batengana joan zen ipuin kontaketa bat prestatzeko, eta momentu hortan ohartu nintzen, askotan ordu bateko emanaldia da eta hitza da gure erraminta bakarretakoa, baina ze garrantzitsua den atzeko lana ongi egitea eta prestaketa hori, ongi mamitzea. Eta bukatzeko Maite Francoren inguruan aipatzen zuen ze garrantzitsua diren umorezko eta beldurrezko ipuinak askotan errealitate gordinetik ateratzeko, Eta uste dut askotan umoreari ate asko izten ari dizkiogula azkeneko urtetan, eta umorea ere pixka zilintzan dagoela, eta uste dut ipuinak umoretik ere behar duela, eta horregatik uste dut Maitek lan ederra egiten duela umorean gutienez bertzeak bertze artista delako. Maite gainera izan duzu irakasle bezala, ja lehenengo irakaslea, berarekin... Bai, eta uste dut profesional bikaina dela, eta eskertzen diot ikaragarri pila, ze azkenean mundua uneiko berezia da, ez dago eskola bat kontalari izaten ikasteko ofiziala gutienez, eta berak animatu ninduen, eta seguraski ez balitz beregatik ez nintzen gaur hemen egongo, orduan dudigabe Maite beti edukiko dut, eta hemendik 20 urtetara kontalari banaiz, eta galdetzen badidate Maite Francoren izena seguru aterako da. Bada beste izen bat, agertzen dena nahi gabe ere, zure bideari erreparatuta eta lehen ere aipatu du, eta da Lourdes Iriondorena. Ura berreskuratzeko, berrindartzeko, berrirakurtzeko, ez da gauza asko egiteko beharra edo sentitu zenuen eta haren lanari heldu zenion. Bai, egiazki kuriosoa da, baino Lourdes Iriondo duela urte pare bat bertzerik enuen ezagutu, eta bere lana ere orduan ezagutu nuen, eta txunditu eta gelditu nintzen. Eta hasi nintzen begira, atera diren, azken urteetan ari dira emakumeen inguruko zenbait gauza mugitzen, liburuak, bertan Euskal Herriko emakume garrantzitsuekin edo mundukoekin, ez nuen Lourdes topatzen. Eta nire lankide den Iratiri, sanion, Irati, entzungo dugu Lourdes, eta ordu piat pasatzen ditugu kotxean, eta bitura dugu, joateko, Euskal musika bederen, ongi zurrupatzen dugu, badoken ibiltzen gara goiti eta behiti. Eta jarri nion Lourdesen abestia, jarri nizkion, eta biak elkar begiratu ginen, eta errangin nuen, inbarra dugu zerbait Lourdesen inguruen. Eta ondotik, lagun batek, Aleix Gurrutxak egin zuen Xabier Leteren inguruko tesia, eta arek pasazidan Lourdesen informazio apur bat, eta bilatu genituen egoaizearen ipuinak, eta bertzelan batzuk ere ikusi genituen Lourdesen inguruan. Eta orduan, pentsatu genuen, kontaketa bat
prestatuko genuela, bere ipuinak eta bestiak bilduko zituena, ez? Eta kasu hontan Ego Haizearen ipuinak aukeratu genituen, abesti bat da haurtzaroari, baina helduei eskaintzeko. Iturria farrez gelditu da. Bai itxusia astoaren ahoa, nere ura edatean. Bide bera asto zarra, herrian berdurak saltzera, mendibidea betiko bide, triste eta hutsa gelditu da. Trakatram, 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 plash, plash, trakatram, trakatram. Nolatan egiten da hori, helduentzako, umentzako saio bat, Lourdes Iriondo bezalako artistaren lana hartu eta berrinterpretatu helduentzako. Ordu asko sartuta eta oraindik ere beldur apur batekin, ez? Ea jendeak nola jasoko duen, nola hartuko duen, baina mimo handitzez prestatutako lana da, eta, erabaki genuen bere kanta guztiak entzun, eta hurbilen sentitzen genituen hoiek, eta ipuinekin hoberen ezkontzen ziren hoiek aukeratzia, eta ondotik, testu batzuk berean mantentzen ditugu, Lourdesek idatzi bezala, eta bertze batzuk, nere bihurtu ditut, ez? Eta ipuinak direnak, saiatzen naiz gehiegi aldatu gabe, baina, nere egiten gustora kontatzeko, eta askotan esaten dugu, ez? Iratiketan halako konexioa sentitzen dugula Lourdesekin eta Lourdesen lanarekin. Eta guk Euskal Herriko jendea eta gizarteak Lourdes ezagutzen badu, poz-pozik geldituko gara egindakoarekin, ze uste dut ezin direla bere ipuinak Ego Haizearen ahotsean bakarrik gelditu eta bere belarrietan. Bagin duzu ekarpentsua gure saiorako ere, esango nuke 131 bigarren kafetan ez dugula inoiz entzun Lourdes Iriondo. Ezagutu baina ze gauzak, Errota zaharra, Lourdes Iriondoren ahotsa antologia diskotik. Ni ere triste nabil, zuta zoroitzea. Zotin sekua daki errotarriak, itzalitako izardirdirak dira neretzat zure begiak. Izar eder bat dago orgoiko lepuan, errota zarra berriz errekazokuan. Bere biziko pena badaukat barruan, ezin gindezke bizi elkarren onduan. Bere biziko pena badaukat Etorri zait burura hurrengo ostegunen okerez banago, hilako 21, Euskal Etnopoloaren 2021ko mintegiaren lehen mintzaldia emango dute onlineen eta Leire Diaz de Gereñu izango da. Izenburua du Ondarea eta Sorkuntza begirada gurutzatu bat kontalaritzari. Ezagutzen duzu Leire, bere lana? Barkatu. Bere lana haunitz ezagutzen dut, ze bere lanean oinarritu nahi zuertzeak bertze ikerketa egiteko, eta eskertzekoa da egin duen lana, jaso duen guztia, eta plazerra izan zen eretako bere lana irakurtzea, baina zoritxarrez oraindik ez dut ezagutzen, espero dut Laster eguna iristia, eta baitut galdera batzuk ere beretako gordeak. Uste dut urrengo ostegunen alda, librea da sartzeko onlineen, arratsaleko 6 mintzalde entzuteko bera eta ikasteko berarekin, handia Leire. Urrezko kalabaza, eta baita Pei Añorga, eta baita Virginia Imaz, eta baita Carrere, eta baita, zure inguruan badaude artista puxka, Eta okerrez banago, Amaia Lizagoien dugu hemen,
Baina lehen aipatu duzu hainbat aldiz, eta nik badakit bere ondoan beste artista puska, musikari eta aventura aurkitu dezakegu askotan, Irati Celestino. Nola definituko zenuke Irati Celestino kidea? Oso romantika jarriko naiz, baina Irati da bikote izan gabe nere bikotia. Dena konpartitzen dut berarekin. Seguraski urteko ordu gehienak elkarrekin pasatzen ditugu. Eta hain gara diferente, oso ongi ezkontzen garela gu ere ez. Orduan Irati da alaitasuna, Irati da goxotasuna, eta uste dut elkarren artean lortzen dugula batez ere lan giro bat ezin hobea. Gu lanera joaten garenean, dagoeneko 3 urte luze daramazkigu elkarrekin, eta beti eskertzen diogu elkarrekin lanera ganalizatea eta ofiziontan aritzia. Esaten dugu beti, ze suertia dugu Iratuz, ze ongi bizi garen elkarrekin ipuina kontatzen, eta uste dut hori dela ez, eta gero Iratik ni izaten naiz normalian egoten dena Iratik egin behar dugu hau edo sortu behar dugu honako hau ez dakizte, eta Iratik beti badu ilusio eta batzutan ertea eta amona, maia, hemen, favorez, geldi zaite, baina normalian beti dago prest animatzen da, eta uste dut elkar zaintzeko badugula joera handie, eta orduan beti erraten dut, tontakeri bat irudituko zaizuagia, baina 3 urte terdi daramazkigu elkarrekin, eta sekula ez dugu diskursio bat eduki, eta kuriosua, beste denbora, eta gera, ez da tontakeria hori, Ez. Goiuri eta biokiru jatetan nuen goitu batuk. Eta alakotan pentsatzen dut ez, elkarrendako egina gaude laboralki gutxinez, hori politia da, eta gero dudigabe profesional bikaina da, eta berakin kontatzea, kantatzea, kontatzen dugu momentuan, sentitzen dut oso konektatuak gaudela, eta elkar, telepatia modukoa badugu handitzetan, deus erran gabe irriz hasten gara, eta badakigu zertaz ari garen, orduan, uste dut ofizionek ere ematen dula ze, hainbeste historio konpartitzen ditugu, hainbertzen momentu, eta ipuinek badute olako trascendentzia moduko bat, oso elkartua gaudela, eta espero dut urte luzez berakin lanian segitzea. Sinergi jostunak edo katarsi jostunak esan dezakegu Iratita Maia. Gainera, kontatuko dizuet anekdotatxo grazioso bat. Kasualitatez hasi nintzen Iratirekin lanean. Nik proiektu hau berez kuadriako neska batekin hasi nuen, Olaieintzi arterekin, eta momentu batean esan zidan, berak nahi zuela kantautore bezala bere bidea egin, ez? Eta iduritu zitzaidan, oso ongi iduritu zitzaidan, eta orduan nire kuadriako bat esan nion, zeinekin hasiko nahi, zelan hau ez da edo zeinekin egitekoa, esan zidan, Irati Celestino. Eta ezagutzen nuen, baina bistaz bakarrik. Eta deitu nuen, eta Irati oso lotxatia da. Eta esan zian, hasian, ze ideia polita pila, emozionatu zen, eta gero esan zian, baina ni ez haiz pertsona, bidaliko izu ez errenda bat, eta nik telefono eskegin nuenean esan nuen, Irati da. Ze, alako ilusioakin jaso du nire informazioa eta ipuinen ingurukoa, eta aitari esan zionean, berita Euskaldun berria da, eta orduan esan hemen zion, ez da ia izango pitxorra Elizagoien handiaren araba. Beraitak bi gauz maite ditu, futbola eta, erreala barkatu, argitziko dut, erreala eta bertxolaritza, eta badago argazki bat, 5 urte genituela nereitak txapela irabazizun, eta bere aita joan zen ereitaren gana esatera mesedez, argazki bat ateratzen algenuen. Eta badago argazki bat agertzen garena bere aita, nirea, ni, bere aizpa, eta graziosoa da ze, gauero bertsolariei eta futbolariei Gabon esaten zieten aitarekin zeudenean, eta orduan gauero esaten zieten Gabon Amaia. Orduan oso politia da ze bere etxian egon naiz txiki-txiki. Izarretan idatzia zegoen. Josi zintuzten iraganak. Oso kuriosa da aipatu duzu ez, bitxorren alabarekin ez dakiz zer, baina guain dator beste belaunaldi bat agian bitxorri deitzen dio Amaia naita. Egiarran uste dut berari eta niri ez zaigule inporta, aitak beti animatu nau ikaragarri pila lan hontan aitzera, eta uste dut noizbait Amaiaren alaba bada pozik hartuko duela, baina ni beti izango naiz bitxorren alaba.
Ni weborrian hor saltxeatzen aritu naiz eta ikusi dut amatxiren historioak izenburuko ikuskizun bat badaukazula. Eta hemen, claro, elkartzen dira nire ostiraletako 2 pasio. Bat dala ostiraletako ipuinak, zenik beti eskatzen dizkiet gure gonbidatuei, jola, ostiraletan ipuin bat kontatuko didezu. Gaizki ohitu du Mike. Bai, egia da. Eta ostiraletan baita hitz egiten dugu gure amonatxoekin, Marimi Ugalde eta Kontxita Beitiarekin. Orduan, nik pentsatu dut, gaur, amatxiren historiak dela eta ipuinak direla eta gure amonak telefonaren bestaldean izaten ditugula, okurritu zaitzatik ez diogun ipuinak kontatzen, baino beraiei. Eta horregatik dazkago prest, Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde, arratsaldeon bikote! Arratxaldeon! Se posas energías, se maravilla, ay, amor. ¡Qué gogoa! Aizue, Amaia Lizagoien gurekin dugu, eta uste dute, ondo ikusiko duela, zuek horren zuten zaretela ipuintxori kontatzea, gure amatxientzako historia. Plazerra izango da, entzuteko prest? Bai, nola ez. Animo! Gaurkoa... Nire tres nago. Primeran. Oso ongi. Beira, gaurkoan aurreko gonbidatuak aipatu du ez, Etiopiako ibaiak nola izena duen, abai izena duela, gaurko hontan nik ere bidaia bat egingo dut, baina kasu hontan Lapurdira joango naiz. Eta kontatuko dizuet, Lapurdin badagoela, Lapurdin ez, Zuberoara joango naiz. Ados ba? Zuberoan badagoela, Ligi izeneko herri bat, eta bertan, duela mende batzuk, erreka azkar pasatzen zen, eta han errekari Uhaitza deitzen zaio. Gogoan dut, hilbeltza izango zen, eta alkatea herriko plazara agertu zela. Haran ondoan serio. Zeuden bertan, paka batzuk, lastozkuak, eta haren gainean jarri, eta herritarrei mintzatu zen. Ez dakit zer egingo dugun, Uhaitzak berriz ere zubia hartu eta eraman du. Eta berriz ere, ezin dira kanpotarrak herrira sartu, eta gu ezin kanpora atera. Herritarrak kezkatuak zeuden, ze dagoeneko, etorria ziren urrutitik zubia eraikitzera. Zeuden, Alemaniatik etorritako arkitektuak, Madriletik, Parisetik, eta denek egiten zituzten zubi ederrak, bi arku zituzten horietakoak, baina Uhaitza indartsu zetorrenean katapun, erori egiten zen zubia. Azkenean, alkateak erabaki zuen, onena izango zela, Lamien gana joatea. Herritarrei ez zitzaien ideia sobera hone iruditu, ongi ezagutzen zituzten bertako Lamiak, eta ez dira ez, ipuinetan ezagutzen dituzuen hile horidun horiek, bertakoak. Ez dute hile bakarra bat ere buruaren gainean, aurpegiko kolorea grisaeska dute, eta ez daukate ia hortzik. Baina alkateak, herriaderen mesederako, hurbildu zen bertako kobazulo txiki batera, haran ondoan Lamiekin hitz egitera. Eta eskatu zien mesedez zubia egiteko, eroriko etzen zubi bat. Lamiek erantzun zioten baietz. Egingo zutela zubia, baina tratu batekin. Haiek, zubia egingo zutela zin egin zioten, eta zubia eguzkia atera baino lehen, kukurruku egin baino lehen oioak egingo zutela. Baina hori bai, lortu ez gero, alkatearen arima eramango zutela bueltan. Alkatea serio gelditu zen, eta alaxe erantzun zian. Ados, nire arima emango dizuet, hori bai. Oiarrak kukurruku egiten badu, zuek zubia bukatu aurretik, joan beharko zarete, eta ez zarete sekula herrira bueltatuko. Tratua egin, eta gaba hartan, kandela bat hartuta hurbildu zen alkatea. Ikusi zituen Lamiak nola hurbiltzen ziren poliki. Eta hala, 100 Lami jarri ziren zubia eraikitzen.
Hartu eman, jarrita segi, hartu eman, jarrita segi, hartu eman, jarrita segi. Zubia, ikaragarri azkarra hasi ziren eraikitzen, eta berezia zen, ez zen biarkukoa, arku bakarrekoa zen, eta magia balitz bezala, zutik mantentzen zen. Urduritzen hasi zen alkatea, lamiak azkar egiten zuten lan, eta berak harima galtzeko beldur ikaragarria zuen. Egingote dute, lortukote dute. Buelta eta buelta kandelarekin gora eta bera, ohartu zen, bukatzearrari zirela, baina oraindik eguzkia etzen ageri. Eta halako batean, hartu zuen kandela, bota zuen lask topaken gainera eta su hartu zutenean, kukurruku! Oiarrak egin zuen berea, eta lamiak, oiuka eta irrintzika, alde egin behar izan zuten. Hurbildu zen alkatea, begiratu zuen zubia, eta ohartu zen, harri bakarra falta zuela. Handik aurrera, zubiak, bean, badauka harri bat gordeta, eta uaitza, polliki, mantxo dabilenean, ikusi daiteke. Beraz, aukera baduzue, hurbildu zaiteztez noizbait ligiko zubira, eta ohartuko zarete, nola gutxigatik salbatu zuen bere bizitza bertako alkateak. Oh, qué polita. Oso polita. Oso polita. Ui, aizu ongia ume txikipetela egon naiz, ume txikipetela. Entzuten. Txintik esan gabe. Oida, arnazare ezin hartu. Bai, Marimita Conchita, telefono beste alden isilik, bai lortu duzu. Hola, txintxo. Txintxoak zeat eta zuek? Noski. Eta zuek ligin izan zarete sekula? Ez, nire, eta zubera nahiko ongi ezagutzen dut, baina ez nahi zan egon. Nire. Conchita Marimi baina da justizia poetikoa. Zuek guri erakutsi bakarrik ez, tarteka guk erakutsi barko, dizugu zerbait? Zubiak erakutzen. Alkate gizak horrek, azteak zuriak azteako zitu. Pentsazazu? Marimik ikusten zuen ia bere anima. Marimik alkate izan dagoa dugu, ez dakit zubiarekin olako abenturarik izan ote duen inoiz, baina? Zubiak inez, nik izaten nituen esala de fiestas eta olakoakin. Han izan zen ituzte bata estiaren atzetik, haze marcha. Horregatik, ba? Bueno, ba, ez dakit, Amaia Lizagoien agurtuko dugun edo gurean utziko dugun, ze gure amonekin baduz asko ikasteko, Seguru nago, ba, egiarran plazerra izan da zuenean egotia, eta nahi duzuenean bueltatuko naiz. Amonak ere aski jatorrak, egunen batez aurrez aurre ikusteko aukera dugun. Hori da. Guk ere esperantzari dugu. A ver, egunen batez egun berean, a ver. Ba, esan da bezala, guk ere espero dugu Laister, Conchita eta Marimi beti diogu Laister, eta Laister eternala izan daiteke, eta baikortasun horri heltzen diogu, nola ez, gure laborategian inoiz izango ditugula horrez aurre lasai hitz egiteko eta telefonoaren oztasun hori gabe, baina Amaia Lizagoien agurtzeko, berak aipatu duen izen bate aukeratu dugu, Olaia Intziarteren asteleenetan, Olaia ikusi eta entzuten dugu, ez dugu gurean izan, baina uste du Laister egokituko zaiola onako bisita. Astelenetan honen ostean, Conchita, Beiti eta Marimi Balderekin ariko gara, erabakien inguruan eta eurei gure gizarteak uzten dien hitzaren eta erabaki gaitasunaren inguruan. Amaia Lizagoien, mila esker eta nahi duzun arte. Bertze bat arte eta musu potolo bat denei. Iraultzailea dela
Bakarrik egon nahi baduzu. Apustu bat itxasoa edozein espezierentzat. Lau euro kobratzen du orduan, ezin erosi zendaia. Eztabaida handia sortu da azkeneko asteetan, Oiartzungo Aiton Etxe eguneko zentroko zuzendaria txertoa jartzaren aurka agertu delako. Zuzendariak egoiliarren senidei bidalitako mezu batean arrazoitu zuen txertoa oraindik esperimentazio fasean dagoela eta epe motzean albo ondorio larriak eragin ditzakeela. Orain beste haur bat argitaratu du zentroak. Esaten egoitzak berak ez duela prozesua bideratuko, baina txertatua izan nahi duenak aukera duela bakoitzari dagokion osasun etxera joateko. Pasaden astean Gipuzkoako Foru Aldundia Aiton Etxe eguneko zentroko sedeneiekin elkartu zen eta beraien esanetan egoiliarren txertaketa bermatu duela adierazi zuten. Izan ere Aiton Etxe zentro pribatu bada, baina lekuen 80% Gipuzkoako Foru Aldundiarekin itundutakoak dira, hau da kontzertatua da. Eta guk hori irakurrita, Kontxita eta Marimiri galdetu nahi genien zein den beraien iritzia? Ni hasiko naiz. Kontxita hasiko da, venga. Kontxita. Hasi, bueno. Nik ezakit oso ongi nola izan dan hori, ez da? Baina, bueno, lehenengo egunean entzun nunean, ezakit oso arraroa iruditu zitzaidan. Deno gaude ia txerto hori nezetorriko edan, eskan idea jendea dinduen artean, Eta hori izateak, bueno, eta handiko oso denbora gutxira, urrengo gunean edo horrela, horko zuzendaria agertu zen, eta bere adese esan zuen, bueno, bereiek ez zutela debekatzen txertoa jartzea, baizik eta, bueno, bakoitzak egin zezala nahi duna. Dena den, eguneko zentrua denez, ni pensatzen dut familikoekin, familikoen eskaera izango dela batez ere ez da. Eta eguneko zentroa normalean adin handiko jendea juten da, eta gero etxera juten dira. Eta bildurrak akabatzen egongo ziren etxekoak egunen batean txerto hartu eta berriz etxean gelditu behar izango zuten, konfinatuta edo gatxo, edo ospitale batean. Bildurra ez dakit zergatik edagon horrelako zalantzak eta txertoekin. Nik pentsatzen dut badagoela generazio belaunaldi gazte bat, txerto guztien aurka daudenak, nik ikusten den nire inguruan ere, eta txertoen aurka daudenak. Baina nik benetan pentsatzen dut, nik nire zalantzak ditut, eta batez ere pentsatzen dut persona horiek, karretxeotan zeuden persona horiek, etxean eskatuko zutela, komentatuko zuten, zer egin behar zuten, eta txertoak bai edo txertoak ez. Eta ez dakit ezotean izango segurazko jende gaztearen iritzia zaharrena baino handiago. Gero, zaharrekin zegertatzen da, errespetatzen dira bere hitzak, bere nahiak, orokorrean esango nuke salbuespen batzuk kenduta nahiko zaila iruditzen zait hori gertatzea. Eta askotan ez dira adindukoek edo esandako eskaera edo komentarioetan eta inungo garrantzirik ematen, eta orduan gazteagoak diranak horiek ere abakitzen dute. Zer egin. Hori da nik pentsatzen deana gertatu ote dan edo, baina inungo informazio hori gabe, bakarrik telebistan edo irratian hartuta. Baina pentsatzen dut, gainera txertoen aurkako kanpaina horiek, gero eta gehiago entzuten ari gera, eta guk, bai Marinik eta bai nik, eta ne gure adineko guztiak, ikusi genuen txertoak ateratzen batez ere polioak zantzanean,
bestera ze tristura ematen ziguten, zenbat lagun izan dute genitun poliokin, adibidez, eta ze pena ematen zuten. Horrekin, neurtu behar balin badegu zerbait, nik uste dut garai harrakin lortuko genukela, eta ikusita zer onura etorri zan txertoakin, eta gero beste tira bat txerto, baina nik horretzen ez oso ondo poliomelitizen txertoa sortu zanean. Bueno, horixe da nire ideia, eta nik adibidez nire aldetik, nire deseatzen dago, ia noiz deituko diguten gure adinekoi txertoa jartzeko eta txertoa hartzea deseatzen dago. Baita gu ere, Kontxita. Baita gu ere, ze uste dute... Esan dezu ya dena. Marimi, aipatu dugu notizia bera aztertu baino horren atzean dagoena, ez da, garrantzitsua. Bai, bai. Eta Kontxita... Horren atzean dagoena, ikusten da, lehenengo, denok pixka bat aldatzen hasi beharra daukagula, zergatik pandemia honek bizitza aldatu igu goiti bera. Eta orduan, orain arte ezkinun beharrolako gauza, zergatik oso ondo bizi ginean, ematezun, gaitza bat edo bi kendu ezkeo, baina, besterik ezkendula izango, baina, zer gertatu da, pandemia honekin, denok harrapatu gaitula. Eta gehien bat, adinako jendea. Eta orduan, Kontxik eta zuek esaten zen duena, zer gertatzen da adinako jendeakin. Gu adinako jendeak beti ere, erresago emango degula, beteko degula esaten duten guztia, eta txertoa jartzen bada minipi sendatu edo askotaz hobeto biziko gehala eta baina gazteak ez dutela nahi ez da, entzun ere gauzoiek. Nei ere inguruan berdin pasatzen zaitenen entzuten dut, nire adinakoak etxetik atera gabe daukaten bildurrakin, eta gaztea berriz, hoi tonteri badala, eta hoi noski ez da ulertzeikan, zergatik horrei ez aiola kazikin behar, eta ala egiten dute askok, baina Eta orduan, horre ere pasako zan, egongo dala horren eguneko zentro horren buru, gazteixegoak egongo dira, eta naiz eta gurazte eta baita ere izango dira gaztegoak, heldu hoien seme alabak edo berakin bizidianak, eta orduan esango dute, guk orain txertatu, ez dakik guztek gertatuko dan. Orain gure gurasoa utzi behar diegu txertatzen eta igual okerrago geldituko dira, eta nik uste kezka hori bai izango dutela, Eta... zalantzari gabe. Kezka horrekin egongo di. Jende gaztea oso kezkatuta dago historia horrekin. Ez dute nahi entzun hori askok eta askok. Beste batzu berri? Ez bai dute pasatu garai txarraiek, kokotxestule, gorriña, garrotilloa, gogoratzen zera garrotilloa. Bai. Niko hain dik ezitut ezkerre pasa, Marimi, Kontxita, zuen baimenarekin, ukitu nahi dut gai bat, mai gainen jarri nahi dut kontzeptu bat, dala adinismoa. Gertatzen agumekin, bainerabekin, eta batez ere adinekoekin. Askotan ez duzu eusten bestek hartzen dute erabakiak zuen izenean. Esaten dute zuen iritsia kontuan hartzen dutela, baina ez zarete gai erabakitzeko. Sentitzen duzue, hau pandemia baino lehen gertatzen zane, bai, ez? Pixka despotismoa, ez denak adinekoentzako, baina adinekoi gabe. Sentitzen duzu adinismoa existitzen dela? Hoxe bai, edadismoa dite diegu, baina euskeraz adinismoa, Bai, gauza bera, bai. Hoxe bai dagoela. Zergatik, iritsi arte adinonta, geoi dire, pasataigu, iritsi arte adinorta, ez zala kontua zen, nola izango dan gero gure bizitza, baina denok iristen dagea, pasa beharra daukagula hori dena. Bai, esan. Bai, nik uste dut, bestaldetik gazteago diranak edo,
zaindu egin nahi gaituztela. Gehiegi, hori xe, batzutan gehiegi. Eta bere era, baino gehiegi. Bai, eta beste batzutan alderantziz. Baina nola ezakuten lekuntara, nola zaindu egin nahi idealako. Nik uste dut bakoitzak, gure adineko bakoitzak, egin behar degula pixka bat gure nahia. Eta nik uste dut errespetatuak izan behar degula. Eta nik uste dut ala gehala kaso askotan. Kaso askotan. Baina badaude persona batzuk komentatzen duzu horri buruz edo txertari buruz eta esaten dute ez dakit azkenean zer egingo dean, ez dakit baimena emango dioten, eta baimena zeinak eman behar ditu baimena. Nere semeak, adibidez, edo nere alabak, edo koñato batek. Esango dugu azkenean, etorriko da azkenean, baietz ematen diotela eta koñato etorriko da eta esango dula ez. Bai, ez, hoi arrazoia dezu. Nik esaten semea aberatuko nik uste dut beharrezkoa dela, guri entzutea, gero denok ere, ez dugu adin berean kapazidade berdinak izango, ez? Batzuk ez ditugulako geratu bere momentuan, eta beste batzuk galdu egin dituztelako, edo, ez dakit, mila arrazoi daude. Bai, baina beti daukegu gure nortasun bat, ez? Izango da oso garatua edo txikia gelditu dana. Baina nortasun horri nik uste dut errespeto handia behar zaiola. Gogoratzen zate, Trump eta Bidenen esaten gendunean urte gehiagin zuzkela. Zeuzkatela. Hala da, gauza bera, eta hoiekin ere nik uste dut horrelako bizimotu bat izan dela 4 urte hauetan, eta hemendik aurrera, beste temple bateko gizona ematen du dela etorriko den berri hau. Ala ematen du minipin, bai. Ala ematen du, baino beti izango dute, oso txarra da, eta erabaki hori hartu du. Nik horregatik pentsatzen dut, ez daudela libre inor, behin 80 urte betezkeo, eta 75 ekin ere beste inbeste. Arrimatzen nahi bian guztiak. 80 urte oitara, eta horregatik ez dirala kontuatzen, behar bilarko egunean adin hori izango dutela bizi badira. Hori ez dira asko kontuatzen. Askotan igual, politikari bat 80 urtekoa dezakit iristen presidentea horrelako zait, denok onartzen dugu esaten duna, baino zentro de dia bateko 80 urteko esaten badu nik ez dut nahi, edo nik bai nahi dut hau, kasu berdin ez du egiten. Aizu, emetxe gabiltza, bai, segi. Eta esan nahi dut, eta politikoak esaten dituztena, begira, nik uste dut batzuk oso gestoa dira da, eta beste batzuk oso txotxoloak. Batean da, hola, espabilatu xamarra, baina desde luego, pandemia kudeatzeko ez dira gai izan. Eta inundik inora, eta medikoak dikoaze alde batetik, eta politikoak beste aldetik. Behar bestetik, nik hori txarra. Bakitza bere aldetik da bilela. Eta ni badakit, agintoz, agintzea denak inazmat. Bai, kuruekla, txuet, bilak, batek, esaten badu, hau onda dala, besteak esateu, ez du bat. Eta orduan, nozenan nazten ditu, eta gaztea zen nahi dute entzun. Bai, zu liber, ezeago, azkatu edo, ibiltzea daukatenera, normala. Conchita. Hori da, bai. Bai. Esan, Conchita, bai. Hori, esan nahi nun, hori, ez dakit, austura hori, ikusi dugun austura hori, bai, politikoen, eta bai, teknikoa medikoei esaten diet, nik uste oso txarra izan dela. Eta gaur bertan ere, badirudi, hemengo zeako etxean sartzeko ordua eta eskatuko dute, edo uste deti eskatuta dago da, edo 8etan edo arratzaldeko 6etan, behar bada arratzaldeko 6etakoa gehitxo izango da.
baina zortzitakoa, bueno, nahiko funtsezkoa izan daiteke. Baina eske zerbait egin beharko da, esaten dut, ez? Zerbait egin beharko da, horrela, orain arte egin dituzten neurriakin ez da nahikoa izan. Ikusi gendun, udaran ia hobeto zegoen biltzela, eta hor berriz austura guztia etorri izan. Eta nik uste dut, urte bete bere, beteko degula hortan hasi ginala. Eta ez balin badute, ez dakit, txertoak ere horren poliki, horren motel, baina, bestaldetik ere esan dute, bai, baina, eta erdi gorde dituzte, ezkerra gorde dituztela, que fabrikakoren esan du ez ditula temporada baten bialdiko gehiago. Horrekin esaten duzu, bueno, nola gabiltza, ez? Gaina bi behar dituzu bakoitzaren zat, bi txerto, duketzeko zure txerto aldia. Eta ordun ez dakit, ze gertatuko dan, ez? Baina, bai, Valentzian eta Asturiasen eman omen dituzte bialitako guztia. Eta hemengoek adibidez gorde dute erdia. Eta pensatzen genuen, gezki egin izango zala hori. Honera zala, lehenengo zatian dana banatzea. Beira, ez oso ondo dagoela ematen du. Horiek egoten balin badira orain, temporada baten bat ere biali gabe, pensatzen zuzen desastre etorri daiteken. Osea, batzuk txertoan zati bat hartuta, eta gero, hori luzapen handi bat balin badauke, gero ez du ezartarako balio. Indarra jungo zain. Eta ez dakit, oso nastua dago. Eta nik uste be gehienok desizkio handia daukegula, Neurri batzuk ikuste itezu, ez osuna dita, baina nola posible. Hau egiten badezu hori nola ondoa. Osea, kontrakoa diren dira. Hori. Esanakoak edo, ez? Eta ez dakizu, zer nahi kasoik ere egin. Ni pixka gaztean jaten, eta ez noski beste kalean da bintzan horiek dena ez kartula balio inez, baina beste gaztegoak esaten dutena. Aizu, baina ez dago eta hemen ziurtasun bat esango duna, hau gertatuko, hau inbehar da, hau egunero aldatzen nahi dirata. Eta egia, egia. Egia, eta berriz ere, eoten bagea, egun batzuk itxita, askatze gaituenean, arperritan izango da, kutxoritxo batzu dutela, gera kaiolatik ateratzen gea, eta adios, atzuten gea. Ikusi da, olakoa gehala. Oixe. Bueno, baino denok ez. Bueno, aigea orokorrean ze gertatzen dan, ez? Gaztetxekin eta zeakin. Ez denak, ez eskerra, bestela, nune ongo ginen unuzkeo. Nik uste de gazte gehienak ere oso ondo aportatzen egia da, Eta betetzen ari gara. Goiurik barre egiten du beha gaztetxo sentitzen delako bere burua eta gainontzekona, ez? Kontxita, Marimi, denborare agortzen ari zaigu eta zer askatu behar dizuegu. Izan indartxu, bai, goza, aritzen zarete, izan indartxu, izan osasuntxu, ea txertori azkar iristen den, zeguk ikaragarrizko gogoa daukagu zuek gurekin izateko, eta gainera, esan behar dizuegu gauza bat. Hoixe, zinegindako kafesne guztioiek berreskuratzen nesteko. Kafesne hori nuzio agortu da, Ez, gordeta daukagu. Aizue, gainera sekretutxo bat kontatu behar dizuet, Olentzerok eta Maridomingik gure eskaria ez zuten bete, eta bigarren kafean aingea, ez dut esango, arroak, baino autosuficienteak, Maike Goiurik eta Irurok esan genuela, Maridomingik eta Olentzero kasurik egin espadigute, gu izango gara Maridomingik eta Olentzero. Eta baditu hemen zuentzako pare bat, baina ez dakit, postaz bidaltze izango den onena, edo esperantzari helduko diogun eta laiztera ertuko duzuen zerrek. Itxaropenarezu gainere galdu beharreta. Oida. Hapes nian dezela zaitzen dituko gara. Bai, nik uste dut horrea jun beharko genukela, hori izango lizatekela politago. Zuen lasaitasunerako opariek badute doai bat, eta ez direla txartuko, ez direla kadukatuko, ez dago tiren bitzeratarik. Beraz, egon lasai. Ez da kadukatzen, beraz, oso ondo. Orduan ez daude txertatu beharrik. Bari, mi Kontxita, muxu ondi dozenaka zuen etxetara. Muxu ondi bat denontzako. Izan ondo. Adio. Ondo jarraitu.
Eta gaurko egunez aipatu dugu, gure sarreran Dolores O'Riordan hiltzela 2018an The Cranberries taldeko abeslari eta lider izandakoa 46 urterekin Londonen hiltzen. Eta gure omenalditxoa irikiran eta itxieran Ordinary Day kantu honekin agurtuko dugu bigarren kafearen 131. Mai Gorostiaga, datorren ostiralera arte. Bai, jetxinez motorratik, ja ez nago aldapan bera, ja tunela pasata. Ez da gizu ze marabila den zu, ja, bai, motoaren tensiotik kanpo, zeinek irazidu etapa bide batez? Beti azten naiz programa tope, eta hoen ze falta da? Etapa zeinek irabaziduen? Etapak irabazidu! Esan menu Zipollini, etortzez... Mario Cipollini lortu du garaipena esprinean! Cipollini garai batekoa da, bai? Eskerrak saioa ez da izan txaputxi. Ne txaputxi bai ziklista ondia. Goiuri lasai ez du goiutzen ziklismoaz gaur, ze agortu behar dugu. Bai, nik esan behar nizuen, Euskaltzaindiak oantxe argitaratu dula, urte hontan sartu dituen hitz berriak, eta zuek zeate urandietako arrainak niretzako. Oi, ez da gitu sondo nola lortu hori. Horrek esan nahi du eskarmentu handiko pertsonak. Banekien, niretzako zalaparta bazetorrela. Bai, netorri zaitu, HB ura. Entzulei ere gure esker onena, hor uinen bestaldean izateagatik bigarren kafeak atzean utziko duen 31. Eta asteburu daukagu eta atxedenan pixkat ere behar dugu. Izan da lehenengo astea horrela ososorik egin dugula, gabonak urbidu zirenetik, eta Goiuri eta biok deskantzua behar dugu, bai, batez ere Goiurik aurreko astean badakizu 27 urte bete zituela eta adinaren zama dagoeneko sentitzen dut Bizkarrean. Aste horrena pasazan, Berdin. Ike bai, mai. Josi eta Josi zubiak erekitzen. Izan ondo denoi. Aio. You be my inspiration, beautiful girl. Don't you throw your love around. What in the world? What in the world could ever come between us? Beautiful girl, beautiful girl. I'll never let you down. Won't let you down. Keep calm and bigarren kafea.